Ito jana, hau zuretzat. Jo, eske ja, gabonak pasa dira eta hobeto jaten hasi behar naiz. Vale, gehiago niretzat. Ai, ama, Dane. Begira ze papada. Egu berriak eta gero. Bueno, olentzero nopari bat. Ez dut hau nahi, tiketan dago. Sobraturian bomboiak. Jode, asko sobratu. Baina honek ez dugu izentzen, ez? Hone batez, hone dia lai. Baizu ze sakrifizioen bieten. Bueno, venga, pixka bat. Baina geni. Zima duzu Terelu Campos. Aizu, Terelu Campos. Hone tripiek ipurxia bajatzeu. Jode, ordura amabos bajan, get. Jode, ipurxia eta titutxa bajatzen buta. Beste ez pasau, baina dana asko gutxarra. Pues ala, ekarri txurra batzuk, Terelu bezala. Txena ikusi dut. Lo que hay que hacer por tener un cuerpo 10.